Kaixo, lagunok, gaur antzerki bat egingo dugu. Antzerki hori 3 txerrikumeen antzerkia izango da. Kaixo, nik naiz eta antzerki honetan kontalaria eta txerri txikia izango naiz. Kaixo, nire naiz eta antzerki honetan txerri handia izango naiz. Kaixo, ni Luis naiz eta antzerki honetan txerri ertaina izango naiz. Kaixo, ni Magi naiz eta antzerki honetan atxoa izango naiz. Bazen behin 3 txerrikume bizi zirela aita eta amaren etxean. Eta aita eta ama esan zion 3 txerrikumei etxe bat beraiek egitea. Bueno, nik hemen egingo dut. Nik hemen egingo dut. Eta nik hemen. Nik bukatu dut. Ni baita. Eta ni baita. Bueno, eta zango duztea. Bazen. Etxeak bukatu eta Otsoa txerri txikiaren etxera joan zen. Top, nor da? Otsoa naiz, iriki atea. Ez, Otsoa naiz, iriki atea. ez. Ba putz eta putz egingo dut eta zure etxea puskatuko dut. Otsoa txerri txikiaren etxea puskatu eta txerri ertainaren etxera joan zen. Top, Zein da? Otsoa naiz, iriki atea. Ez dut irikiko. Iriki atea. Ez. Ba putz eta putz egingo dut eta zure etxea puskatuko dut. Txerri ertainaren etxea puskatu eta txerri ertaina eta txerri txikia txerri handiaren etxera joan ziren. Top, zein da? Otsoa naiz, iriki atea. Iriki atea. Ba putz eta putz egingo dut eta zure etxea puskatuko dut. Ezin dut, tximiniatik sartuko naiz. Bale, sua jartu. Otsoa ipurdia erre eta korrika atera zen. Eta txerri txikia eta txerri ertaina txerri handiri galdera bat egin behar dio. Txerri handia, alde gugu zure etxean bizi? Bai. Jupi! Guazen ospatzera! Eta antzerkia bukatu da.